Hasi ginen proiektuarekin orain dela lau urte, hau da gure laugarren urtean, eta gune honetan, ba gaude orain dela ja hiru urte. Autobusa eraman genuen institutura ikasle guztiontzako, eta badoaz pasatzen, kurtzoz kurtzo, ekintza batzuk egiten autobus barruan. Ba gaude Emakunderekin batera lanean, lan batzuk egin ditugu erakundearekin batera, eta proiektu ezberdin batzuetan ere. Beldur barik proiektuan aritu ginen eta jarritzen dugu beraikiko harremanetan. Orduan, pues bueno, beharrezkoa da hemendik jarraitzea berdintasuna lortzeko, benetako berdintasuna lortu ez dugulako oraindik.